Eta egingo dugu barrea tarteka. Hau ez da historia, ez da azterketa, ta ez diogu egingo inori errieta. Lasai gaur ez zarete aspertuko eta, lasai gaur ez zarete aspertuko eta. Bueno, okerrez manao, 13-14 urteko gazteak, hemen. 15, maseikoak ere. Abai. Bueno, gehiagoak behintzat, 21. mendean jaioak. Gehiagoak esango nuke, mugan. Eta gainontzekoak, gaude 20. mendeko beste batzuk. Adin diferentzia eta ia mende diferentzia ere. Beraz arrotu dizkigu hautsak, guri adin kontuenak. Naiz eta hemen gazteagoak, izan ni baino gehienak. Gaur bitaldetan bana gaitezke, hemen elkartu garenak. Oraindik gazte gaudenok eta iezuria dutenak. Batzuk 2000 jaioak dira, noski ez urte txarrean, beste batzuek lentxoagota, oraindik sasoi ederrean. Ta Angel Mari noiz jaiote zen, ikasleak marmarrean. Nik 30 urte banitun, 80-ean. Desberdintasun batzuk azalduz, jarraitu gurako nuke. Naiz edadetu hauek baduten, eurekin hainbat bertuten. Modaz pasata gaude jadanik, ta ulertu behar genuke. WhatsApp zer den hiztegietan, begiratu behar dute. Enaiz etorri nere doaiak, ta hoiek erakustera. Enaiz etorri zuekin ibili, ta urteak hemen
orduan ere bazan euskera, oraindik bada euskera, azken batean zer aldatu da, mende batetik bestera. Denbora uste baino lehenago, pasatu ohi zaigu jada, mende batetik bestera goaz, eta biei errepara, ezer ez dela aldatu esan, duzu peina baina irten hauekin larun bat baten, ta konturatuko zara. Larun batetan inoiz estu, nik izaten dut arnasa, ezagutzen dut Hondarribia, ta Irungo Moskuren plaza. Noizbait juerga bat egin behar dugu, alkarrekin ongi pasa, zuek kalimotxo hartzen duzue, ta nik berriz txirriz klasa. Bueno, hori da gutxi gora bera gertatu dena. Izan ere, Angel Mari, sagardotegi bateko jabea zara, bai? Eta Miren gaur datorkizu 300 euro eskutan, burumakur, lotxatuta. Izan ere, larun batean kuadrillarekin bazkaria egin zuten zuen sagardotegian. Eta ordaindu gabe joan ziren, berak ez dakit nola pasatzen. Zukoen. Sagardotegi bateko jabea da, Angel Mari. Eta parrandan joan ziren Miren eta kuadrillakoak. Hainbesteko egin zuten ze ordaindu gabe ere joan ziren. Miren ez du ulertzen nola gertatu zen holakorik, baina Angel Mari bai. Lehengo larun batean enengoen lasai, talde bat etorrita bihurtu zen etsai, eta hemen txenengon noiz bueltatuko zai, zer gertatu otezan esaten duzu ai, moskortu egin zineten, txoratu ere bai. Moskortu egin zineten, txoratu ere bai. Hemen edan genuen, sardo baldekadan, eta esan genizun beste bat atara. Gero Irunera joan ta tabernetara, beraz ez eidazu burla egin jada, gure mozkorri esker aberasten zara. Gure mozkorri esker aberasten zara. Oraindik ere zaude,
erabat nastuta, hogei etorri ziren danak moskortuta, bakoitzak 30 kontuan hartuta, nola egongo naiz bat ni aberastuta, beste 300 euro falta zaizkizuta, beste 300 euro falta zaizkizuta. Zugana etorri naiz gaur zorrak arintzen, eta zorretan neukan guztia ordaintzen. 300 euro falta prezioa hori zen, ta antzako purutan nastu egin nintzen, presnago ordaintzeko platerak garbitzen, presnago ordaintzeko platerak garbitzen. Naiz eta ni saiatu zuzen erakusten, ondo ibiltzen ere ez zenuten uzten, moskortuta txoratu, Biba Espainia besten, orain plater garbitzen, zuze horri aurkezten, ba 23 plater hausi zenituzten, ba 23 plater hausi zenituzten. Ona etorri ginen, zenbait astak irten, platerak apurtuta, tabernatik irten. Baina ibiltzekotan herrieta egiten, urrengoan gazteok parrandari ekiten, lokalera joango naiz litroak egiten, lokalera joango naiz litroak egiten. Bueno, DBH bigarren mailako ikasleak, 3. mailan, uste dut Xiberua tailerra delakoa egingo duzutela, izango duzutela, urtero egiten duzutela. Eta, bueno, ikasle hauek, Xiberuko berri jakingo dute, datorren urtean. Probatu nahi nuke jokotxo baten bitartez, ea nola moldatzen zareten zuek Euskal Herrian barrena. Bai? Orduan, hemen ditut 7 provintzien izenak. Hortaz, miren, etorri mesedez, bat hartuko duzu, edozein, peinak ikusi gabe noski, eta ari provintzia horrekin zer ikusia duen hitz bat, esango diozu, pixan moduan. Ea, asmatzen duen zer provintzia, eta alderantziz egingo dugu gero. Valverde. Eso está en Navarra. A ver. ¿Qué? Al lado de Caparroso. Vale. Ay,
¿De dónde? Laguna izan leikela baina, bilakatu da etxaia. Balberde dugu herri txiki bat, banuen nik esak naia. Entrenatzaile bat ere bada, gizon ausarta lasaia. Beraz ez dakit ze izango dan, Nafarro edo Bizkaia. Lehoia. Asko gustatu zaizkit zure arrazoiak, oraindik ongi daude gure arnazoiak. Nafarro aldean daude ederrak meloiak, eta Bizkaian berriz Kristoren lehoiak. Shalom. Lehenago entzun dugu lehoien horroa, ta orain kantatzeko zabaldu ahoa. Huraxe da Salvador zenaren arroa, Urepeleren sorleku Nafarroa. Bueno, mikroa emango diet Miren eta Angel Mariri, mikro inalarrikoa, eta gobidatuko ditut hortik barren egitzea. Hemendik hasiko gara zen makina bat algara entzun ditugu hortik, hortaz hori badakit jarraitzeko erritmoa jo alduzu etxaloa ta guri laguntzeko odan asko zobeto gurentzako gimnasia, guretako fantasia, da askoz politago, hortarako tresnago, hemen lehenengo ilara kuadrilla galantara, zer gaizto aurpegia, daukazuen horria, tapagatoz atze
Zuk zer diozu lagun, hemen kantatu dezagun, nahi baduzu jarraitu. Hemen ikaragarriak ta batzuek bihurriak, hemen eskatxak hilaran, ta gauzak arrapaladan, oso goapak zerate, ta zeuek badakizute, danak zeraten eskatxak, ta batzuek hilebetxak, hemen bakarra motila, kontxo orain besten bila, hau dugu hau motikoa, ederra eta guapoa, ta besteak bigotean, hori zergatik bigotean, eta zu berai begira, antera rosak aldira, haudezu aldan menean, oso humore honean, beraz ni banoa miren, hemen batzuk nola diren, egongo altzera geldi, bi hori zabitz aspaldi, hau berriz oso seria, ene hau da komeria, egin zazu irrik farra, ez da eta gauza txarra, hori bai hau irrik farrez, hau ez dago genio txarrez, beste haude nola ala, ene, ai bala, segizazu, amuriza, orain dugu zure hitza. Orain da nire txanda, eta dator estanda, ene atzeko hilara, ona nahi dut errepara, entzuten egon dira, lehen guri begira, hauek dira formalenak, adi egoten direnak, beraz eskerrik asko, egon zaretelako, baina gatozen berantza, zer eskola hontan antza, bertsolari bat bada, eta oso ona da, igual gura du kantatu eta gurekin bateratu, benga altxatu zaitez, egingo duzu errez, txalo bero bat berari, irauki da bertsolari, eta kantatuko du, daude hamaika modu, egingo du koplatan, gaurko segidilan faltan, hause da azken hitza, oin koplatan gabiltza. Gu hemen areto nagusian, denok iserita gaude, etzeazte bertsolari txarra, baina ni naiz asko zobe. Ez gara txarrak ta zu hobean, diozula esan aizu, zu gaur bertajan zaude mutila, zetxean jolasten duzu. Ala izenez lopetegi da, ta kantari oso trebe, berdez jantzita etorriaren, bersotan ez dago berde.
Niri agarra jodidazu ta peñari egurra seguru, beraz hurrengo urteko saioan biok kantatuko dugu. Asko pozten naiz hemen zurekin kantatzea Lopetegi. Segi ezazu bersolaritzan zuek ere ongi segi. Eskerrik asko guztioi, eta txalo handi batez agurtuko ditugu ondo iruditzen bali bat ezue, Angel Mari, Peñagari Gano, eta Miren Amoriza, eta beraien agurrekin utziko zara. Izaten gara urtetik urtera, eta eskertzen dugu izandan harrera, eta udaberria badoa aurrera, orain goazen denok, goazen bazkaltzera. Oltzara irten eta gubiok oparo, pentsatu dut giroa, bero dago, hortik entzun dut guapa eta eskertuta nago, zuei beste hainbeste eta gian gehiago. Euskera zaudete askoz ederrago, euskera zaudete askoz ederrago. Bai, momentutxo bat, honekin, bukaera ematen diogu, eskerrak emateari etorrerazkini, Miren Amorizari eta Juan Mariri, emandako zergatik, zuegi ere, eta orain gauzak ondo bukatzeko, guazen aterantzera, baina lehen da bizi itxoi, alde hau itxoi. Lehen da bizi aterako zarete hemengoa, bale? Eta gero, eseri, lasai, eseri, bestela azkenan izango zarete, bai? Egona, eseri, itxoi, lasai, momentu, zer hori dela? Igore paralizaba, no sabe, Igore, momentu bat, etor da izatezke? Igore, bai, peña, zurekin izan gari. Egona, eseri, lasai. Arko emasa. Ya, lasai.